Kaixo txoriene, gaur txorineko ekaineko lehengo astelena. Eta barazki sorta ederra ekarri dutzu dugu, ze gaur astelen veganoa daukau. Bikain. Berez, hainbeste barazkekin ze uste oso ingotela, zigor? Panatxe bat. Menestra bat, bai. Ez panatxe eta benestra ez da berdina. Ez di gauza berdina? Ez, panatxe izango zen saltzago, Bardina, menestra baten doan guztia, baina saltzago, bestean menestran saltzarekin. Panatxean besta ezin zila gauzak frijitu, pentsatzen zaldea dena holan lurrunetan, ospinolio batekin. Ez, jarri alda baita arrautzestatutako zerbaitero, baina saltzarik ez du izan behar. Olioa bakarrik. Babitu, zenbat gauza ikasten dien txorienen. Menestra egin izan dugu, hemen, gaur barazki jalia ingo, urdai espiko barik, arkume barik, nire etxean arkumiak jaten da menestria, gaurkoan bakarrik barazkixekin, beraz kontakontzu ezelan. Lehenengo saltza bat, asenarioak, tipula, porrua eta piperberdia erregosten, gero gorritxuta dauzenean gehitxuko tomatea eta ardo txurisa, eta lurruntzen danean salda botako. Hori 10 minutuan kozinauko eta birrindu. Bitxartean zerbak zatituko ditugu, alde batetik ostuak espinakekin batera 5 minutuan egosi eta bestetik zerba horri mamiak. Ostuak ingo ditugu iragazi, bolatxuakin, irinetik eta arrautzetik pasa eta frijitu. Zerba horri bat mamiak bebai, irinetik eta arrautzetik pasa eta frijitu. Eta bitartean barrengorrixak laurdenetan moztu, berakatza eta piperminakin kozinatu, eta azkenik izango da kasola baten saltzakin eta leka egosi batzukin, barazki frijituak jarri, barrengorrixak eta perrexiakin zerbitzatu. Beraz, barazki desente, pausuak be desente, eta hasiko gara. Lehenengo hasiko naz, hori, saltzia itxen edo oinarrixa. Tipula, asenarioa, porrua, piperberdia, tomatiak, haukitzen mozue pipergorrixa be, berakatzak. Bai, hor, dozein, eta bestela tipikoa eroiko bat izaten da saltza berde bat. Saltza berde batekin ere, menestra zerbitzatzen da, bizkaitar saltza batekin ere zerbitzatu bat duzuen menestra bat, aukera ezberdinak, eta esan dago ezberdintasuna, gero panatxe bat iten bazu, izango zen, barazki guzti hauek, normalean garbian, baina inalde zuen frejituta eta hori, eta olio erre bat bakarrik, saltza gabe. Niretzako, tristiagoa. Eta nun itxen di Euskal Herriko menestrarik onenak? Toki askotan. Balda toki bat olan bereziki honenak egiten dira. Bai, tipikoa da, tipula. Nabarniz? Bai, horkoa da famatua. Jo, tipikoa da, bai. Ez dakit. Da, herri txiki-txikitxo bat, bi edo hiru jatetxe bakarri ditu, eta danetan holan tradizionala dana, menestra jatia. Bai, Bueno. Oso tipikoa. Menestra, azkenean bakizue, barazki ezberdinekin, badaude menestra neukoak, udako menestrak, azkenean eskura dauzkagun osagaiakin egiten den errezeta bada, hor, hainbat eta hainbat inditu txorienen, jatetxetan eta ondo egite aldera erone goten zen, hor berez, barazki bakoitza bere egosketa, nik goratzen nahi zitzen genitula, 6-7 barazki, bakoitzan dako bere ura, bakoitzak zeukan bere egosketa denborak, eta bueno, ez baduzu edolako erokerietan ibili nahi, denak barazki guztia batean egosi, eta listo, gaur izostuak ere saltzen dira. Potokuak bai, nik ez du sekula proba, baina olakoak saltzen dituzte, honek leka egosixek erostea dituzen moduan, baina etorten di patatatxo apurtxo batekin, asenarioak edo... Nik oiek olakoak? Hartzen dut, eta etxean ero beti olakon bat egiten dut, eta egiten duena urdai espikoa eta berakatzakin ero pixkat olan eta tipularekin pixkat erregozi, gero horri botatzen izkiot olako poto bat, urak enduta, salteatu, 3-4 bueltaman, irinko jarakada bat, perrexila, saldarekin busti, eta azkenean saltza berde bat egiten dugu, irinarekin eta perrexilarekin, eta 3-4 minutuko irakin aldi bateukin, eta gero nahi izan ezkero, arrautza galdarrazatu batekin ero, momentu batean zerbait barazkiak azkar jateko oso interesgarria. Eta bestela, panatxeeran egiten duena da, olio txorrota bat, gero hor baratxuri batzu dantzan, potua bertan ustu, likido gabe, 3-4 buelta salteatu hor bixi-bixi eta platelera. Listo. Zora garri goten dira. Ez doko komplikaziorik, eta menestra bada gauza bat olan, gainera, ez dala errezadat finkua da, Italiako minestrone sopa bezala etxe bakoitzak bere errezeta dauka, hemen txorienen ingauen aurrekuan, nekin nauen beste menestra bat nire etxean itxendan bezala, eta inauen, azaluriakin, alkatxofak bai basauzkan, zainzurixak, kasunetan, barazkixak aputxo bat adatu ditut, zerbak jarri ditut, lekak bai, bestiak zaraman patata frijituak, laukitan oran neramak beti jatze ditxula. Orduan,
askotarikoa dauzela, eta sasoiko produktuekin, sasoiko barazkisekin, ez? Enleiken gauza badala. Hemen, tipulatxua, tontxe hori, esan dakoa. Beste barazkisak moztuko itxugu, porrua. Hau izan saltza, Piperra, saltza. Gero ardo txurixakin, hemen txedaukago salda argi bat, holan barazkisena, eta zorrekin. Oso ondo. Oin Patrik hemen aipatu, bere etxea nola iten dan, eta, bueno, ministronera aipatu du, eta hor, lekak dauzkagun hontan, bilina izolan pixkate egon gara saltzeatzen, eta, errezeta bereziak, ez? Lekak munduan zehar da nola jaten diren, eta bitxiena, iruditu zait horre, Alemaniako iparraldean jaten duten modua, ez? Lekak nola jaten dituzte. Eta zela jaten dituzte, Han izena dauka, bimen bonen un spik. Binen bonen un spik, izena behintzat bada polita. Kontua da diela udareak, hau da, makatzak, madariak, lekak, eta irugiar. Entzalada baten, o? Irugiarra plater baten. Hau nola egiten dute, hau hartzen dute, eta egiten dute lehenengo kipula erregosten jartzen dute, gero kipula horri botatzen diote hor irugiarra, hor kosinatzen usten dute, gero botatzen diote saldarekin ere bustitzen dute, eta botatzen diote lekak eta patata ere askotan jartzen dute, eta gero egiten dute irinarekin pixkate bota loditz gero gorputzen moteko, eta salda busti ondoren egosten usten dute. Eta bukaeran 3-4 makatz udare, ero madari, sartzen dizkiote, eta dena batera zerbitzatzen du. Gero plater batean, hori da, kontrastea hor udako errezeta bada, normalean udan jaten dana, azkenean hor madariakin ez, eta, bueno, ez dakit, bitxe irituz, guk hemen, gure etxean, lekapatatak egiten ditu honean, hemen aipatu izan du, nik hau saieskia, txerri saieskia botatzen diot, eta gustatzen zait, oso gozua eraten da txerri saieskiarekin, baina makatza, madaria... Kombinazio hori, esaten inoiz pentsauko. Ez, eta bitxia, bueno, eta, aizu, egin esan, erreza da egiteko, eta esan nuen, ostra, hau? Ekarriko utxorien, igual datorren urtien. Baina, bueno... Gaur etxeko lan asko daukau. Iraierako ero hor, bueno, hor madariak eta badauzkagun hortan bere puntuan ze madarik osoak esate du, eta ero zerbitzatzeko gara, baina da, madaria erditik moztuta, holan jartzen dute, platerian, gero patata oso bat egosita, egosidan osua, gero irugiarra atal bat, eta honi, lekak. Eta, bueno, baizu, han, hainbat errezetak gero egia da, sartzen zen interneten, eta hainbat errezeta aurkitu jut, denak antzekoak, eta prozedura berdina erabiltzen dutena, eta esatu, bueno, zeratik ez. Gero, estatu batuetan daukate Green Bean Casserole. Hori da horako gixatu bat tomatiakin da itzen dana, ez? Hau da, lagungarri moduan erabiltzen da, horre, eskerre ematearen eguneko plater tipiko, lagungarri moduan. Indio jarrakin, ez? Marmeladakin, da? Bai, eta hori da... Horako guarnizio bat. Perretxiko krema bat eramaten du, perretxiko kremat, eta ero kipula frigitu pila bat gainean dauka, errezeta honek antza. Eta, bueno, balekak hori. Beste badago, baita Perun, bainita salta, deitzen da. Bainita salta. Hau da, eurek baina deitzen datzi bai. Bai, salta da. Zuke moruan bainak. Eta hori da, bueno, gero egia da, salteatu iten dutela, hartzen dutela, aragiakin doa, eta, bueno, holan, zu bizian gero gorritzen dute, plater bakar moduan jateko ero balio du, azkenean patata, kipula eta aragia dauzka. Eta ero badago besteat, Kostarrikan ere egiten dute, lekak txiki mozten dituzte, eta hauek ere aragiakin, arrozarekin eta zerbitzatzen dituzte. Bueno, guk hemen oitura, ensaladan jan izan ditugu, lekak hemen txorienen ingen ensaladan sapoarekin, eta tomatearekin, lekapatatak betikoa, salteatuta. Lekapatatak izango zen horan tipikoena. Lekapatatak, bai, hori da betikoa eta mundu guztia ezagutzen duen. Nire amak itxe ditu, lekak tomatiakin eta arrautzakin. Hau da, tipula holan erregosi, tomatia bota, tomate saltza bat, eta gero honek lekakoan zerbitzatu, eta gero arrautz batekin galdarrezatuta. Eta holan, nire amak txikitan, hortuko espagetiak, zemozten zituen holan fin-finak, eta hortuko espagetiak, etzan, holan, umientzako pasta nahi xau gauen, baina egisa da aukera politxa zala. Eta bai, lekako lan tomatiakin edo besta urdai espiko eta patatakin. Tomatakin da nagusua, do? Lego, nik hemen babakin genituena, ni babak lekalekin, baba baltza, gu deitzautzeguna. Hemen hilarrakin egin nuena,
uba baltza gure amak tomatearekin jartzen du, leka eta guzti, eta azkenean, bueno, bagizu, lekak Ameriketatik ekarri zituzten, Europearrakara jun zienean, eta, bueno, hemen egiezan, bueno, etorri dira, geratzeko, eta gure kulturan eta, bueno, asko izaten ditugu, eta normalean, pureetan da erabili ditugu, eta hainbat eta hainbat errezetetan, lagungarri moduan ere, haragi baten lagungarri moduan, salteatuta, izan ez guk ostalitza eskolan ikin gendun bat, zala azenarioa, lekak hola gaina rombo itxura eman da, gero azenario lekak, hilarrak, eta ero patata, ero olako zerbait iten nuen, eta, bueno, joku ematen digun zerbait. Eta batzen da. Eta prezioz ondo eten diren. Nauen errestat oso goxua lekakin, potokoak ziren, baina potokoak honek esaltze dituzte batzuk fin-finak olan, eta san, holan, oinarrixan lekak, gero patata egosixak, gero otarrainska egosixak bebai, egosin itxula, eta gero inauen olako ospin olio bat, piper berdia, piper gorrixa, tipuleta, tomatia, oliba olioa eta ospinakin da. Hori gainetik, holan, errez, simple eta ze goxo. Bueno, hor, esan du dizudan hortan, rombo eran ero mosten genituela lekak eta, ze garrantzia dukan nola jartzen dugun platerean gauzak eta, ez? Eta, hortara, hemen behin baina goiagotan hitzin du, plateratzeak ze garrantzia daukan, ez? Eta gaur kontatuko dizu pixkat historia, ez? Nundik datorren hau platerean elegante eta jartzeana, zehantza, ez da gaur egun, ze garrantzia ematen digun, da zenbat eta zenbat argazki dauden sarean, jatetxetara jutetanean jentea, ematen du gehiago doa, zela, jatera beharrean juten direla platerei argazkiak ateratzen, zehan daude, platera zerbitzariak mailan utzi orduko, aurrena telefono hartu eta argazki ateratzen. Ikusi duten gauzarik bitxiena jatetxe baten, eta etzan nire mailan izan. Jangoikoa esker. Izen zen, pertsona batek poltzikotik atara zen flash bat, hau da, linterna bat izango basan moruan. Argia emateko. Argia emateko eta argazki bat atarateko. Ez dakit profesionala izango zen. Hori, Santi Santa Mariak esaten zuen esaera, no? Norbaitek plater bati argazkia atera behar badio, Bost euro gehiago platera kontuan. Ez. Behar duelako, plater hori ez egoelako neiko goxua ero, eta ona bada jatetxe batean buruan hiltzatuta geratuko zaizu, nola zen plater hori, nola zerbitzatu zizuten da, argazkia ez da behar. Argazki xabide da gero, zuk esateko eta txuleatzeko aputxoa da, behitu, ez daki nun egonaz. Bueno, kontua da, hor erromatar garaian eta platerak eta bitxiekin eta ornituta eta ateratzen zituztela, garrantzia ematen ziotela, nuna atera, gero hor badago Song eta Min dinastietan, hor 1000. Urtean edo, Kristo ondorengo 1000. Urtean, hor dagoeneko frutai eta formak eta ematen zizkieten, mosketai eta garrantzi handi ematen zuten, barazkian nola moztu, nola aurkeztu, plateraren oinarrietan idatzita agertzen zen honek esaldi oso tipiko nola da gaieta bietan txinatarrena. Sorte honan gaietak eta horrek. Olakoetan, platerean idatzita idatzi ezberdinak eta ekartzen zituzten, eta orduan garrantzi ematen zioten, ez? Eta gaur egun ere, ez da kasualidadea, aparrak daude maukarekin, biberoiakin, saltza, zu botatzezu, zu nahi duzun tokian, zu nahi duzun neurria, gero, ez dakit, daude, olako moldeak erabiltzea, dana, ez dakit, forma berdina izan dezan, honek ikusten dituz oso ohikoa gaur egun, sukaldari guztiak hemen dauz ematen dute erloju gila direla, hauek konpontzen dut, beraien pintza txiki hoiekinan, ostoak banan jartzen. Hori horrek prozesu bat izan du, urtekin eta junda, eta hau dena hasi gaur egun ezagutzen duguna, Frantzian hasi zen, horri egon zen Maria Antonie Karen, eta hau izan zen, zalan da, Croquet Boucher hori dala profiterolakin tarta bat olan irukisa dorre bat dela. Altua eta dorre bat dela, bere izan zen, eta tipa honi antza arkitektura, sukaldari hona izateaz gain, arkitektura asko gustatzen zitzaien. Igartzen da bai. Bai, denai volumen handia eta emate zitzaien, eta hor lehen antzina bakizu banketeak eta emate ziren asko, eta dana erregei eta emate zitena, bandeja hunditan dena emate zen, sukaldetik araño, ez? Hor egon zen, Auguste Escoffier, hau izan dezan, sukaldarien erregea eta erregen sukaldari,
horrela ditzen zioten. Ia, eza, sukaldarien Sukaldarien erregea eta erregeen sukaldari. Ondo. Bai, ez izena hori izadukan. Ba, honek, buelta bat eman ziren, zekaro, gauzasko, etortzen ziren sukaldetik, urruti zegoen sukaldetik, olako erretilua hundietan eta oso apainduta dana, baina gero platerera berriroan aurrean jarri behar zan, da hor, Eta saia zan. honek eman zion bueltat, eta hau izan zen plateratuta, eta jasi zana, gainera plateratuta, eta polikean, eta pixkat, bueltat eman zion. Bai, Eta hori garrantzitsa gara, emoteko, ez? 19. mendean da digara. Gero, Fernand Point etorri zan, honek ere beste buelta eman zion, esan zuten, horre, 60. hamarkadan, eta horre hasi ziren ja, plater bakoitzan 4-5 osagai izan behar dituzten, koloreak euren artean, ez bakarrik zaporea. Gero belar freskoak apaintzeko, Eta ez ala dana holan botatzearen, zentzua badokakuk etxean. Gure holan errestasuna, xerra, ensalada eta patatekin. Ez dugu jartzen ensalada eta xerra gainean, ez bere beruarekin ensalada, egingo zala horre dana ximeldut ez da izer. Ez, zentzu baduka aldamenean jartzen du. Horre danak, evoluzio bat izan du, gero japoniar sukaldaritzaren eraginak minimalismoa etorri zen, da gaur egun, lau gauza eta bere zentzuarekin, eta hori, plateran dauen dana jangarri izan behar da, apaintzearen, mesedez, ez. Betxo, adibidez, menestra honetan, dana jangarrixa izan behar. Koloreak eta Koloreak, bai, txu, eta horre vitamina asko, berde ugari, eta hemen oinarrixan, tipula, azenarioa, porrua eta piper berria, ontxe gorritxuta dauzenean gero, tomatia, ardaua eta salda gehitxukotzat, eta joango gara, beste osagaiak eta biltzen. Kasunetarako, protagonista bat izango dana, ez da bakarra, izango da zerba. Orduan, zerba ingo, alde batetik, horrixak gorde, eta beste batetik, zerba horri mamiak gorde. Orduan, ingo itxugu behitxu. Holan, zerbak eta horrixak aparte. Horrixak gordeko ditugu, zia zerben horrixekin batera. Zea ingo deno, egosi. Osondo. Bai, eta honek bai, egosi. Horrixak 5 minutu, eta honek 12. Erto, bikain. Alde batetik batzuk eta ez da beste. Hori da. Momentuz horrixak. Hemen txegoiaz, gatz. Ale, ez denbora hartu, bezez, bintxe. Zenba den eduzun? Hemen baukatanik erlojua. Bale. Bueno, hor, sukaldaritza Nouvelle Cuisine, Paul Bocuse izan zen famatuena, eta berarekin etorri zen hori, gezur hori, ez dakit, gezurra zenietzako, ez da euka zentzurik, holako jatetxetatik gozearekin ateratzearen hori. Hori, ikusi itxuzunean, Leo Harlemen monologuak eta horrek, beti berdina, bai, jartotzu dago platea eta olako gauza txikila eta beti goz ez da gero ogitarteko bat eskatu bizu ataratzen zarean, hori gehiago da, ospia irabaziren hau, ez dakit nonden nik. Behintzat, Michelin izatatako jatetxera joan nazen bakoitzean, beteta, gainera, ez ondo, beteta ataranaz. Patri, olako toki batean, lehenko eta behin, bai, razioak txikiak dira, zergatik. Jaten dituzelako leku askotan, 10 plater. 10, 12, 14, hor Ferran Adria onzan sasoi batean, 30 piku plater ateratzen zizkizula. Pentsau. Orduan, izan behar dira, mokadutxoak. Ez dala, oitxura daukaguna ez, lehengo bat, bigarren bat eta 3. bat. Kasu hortan, hor lako jatetxe batean hori dezakezu, baita jun, eta horako Michelin izar batera jun, ez, ni bakarren nahi dujan zuen, errezeta hau eta hau. Eta lasai, jarriko dizuetela, razio bat, non, plater gutxi hau dago zenez, platera beteko dizueten gehiago. Baina, bestela, beti izaten da, hainbat eta hainbat, errezeta, mokadu jango dituzue, eta gozearekin... Edo dastaketa menu bat. Hori da, ez dakit, norbait, seguro egongo dala gozearekin ateatzen dela, olakon baten, ez dakit, inor horre oso, bani gozearekin ateatzen. Ez da normalena, azkenean, esaten dauna, 10 piku plater jaten iristen zara batzutan. Era, pintxotara joetia moruan, eta 10 taberna desberdinetara joeten basara, asetuta bukatuko zu hori ziur. Eta norbaitek, hori, esan. Ez, gainera, honek menu gainera aukitzen dabe gero, dastaketa gainera ardauan abe bai. Orduan, plater bakoitzakin ataratzotzuek kopatxo bat. Orduan, hori da, horako poteo luze batera joetia morukoa. Hemen txezigor, zergak. Zerbak ez. Zerba ez, zerba. 12 minutu, bost. Bai. Eta bitartian, nik joan gonazia, hau martxan daukat, denbora neurtukot, onena.
12, onena. Iepi. Nik, betaurreko ekartzen hasi beharko nez. Txorien, pixana, ja... Hemengo zenbakia, ez bestela. Eta, ja, oso... Ja. Lehantena, holako, Hau bai, ondo. Bueno, ba, zerbak, betxo, zerbak kontuekin etorren nien. Zerbak, gure baratzetan, mediterraneoko barazki bat, gurean oso ondo errotuta dagoena, hainbat eta hainbat errezeta dauzkau zerbakin, zerbapatatak, lekapatatak bezala, zerbapatatak, ero bestela, hemen zerba horri mamiak beteta, hau da, zoragarria, baina bexamelarekin, arrautzestatuta, tomate saltza batekin, ensaladan bejan aldituzu egosita eta holan ospinolio batekin. Poli-politxadienak olan kolore desberdinetakoak aukitu ditxazkegu, arroxak, gorrixak, horixak, laranjak, eta zaporian nik behintzat berdina topa dut danei. Nik ez dakit, egia txorienen izan genituen, eta nik zaporian enuk esango, begiak itxita jartzen dizkuzera, eta bueno, zer dau? Zerbak. Eta sartu aldizkizu eta hori esan dago, Patrik esan duena, horiak erogorriak eta ez nuke nabaritxuko bat ero beste. Ez lako politxadien? Barazki merkea eskuragarri daukagun esateko urte guztien. Zean, berez, negu aldero horre gehiago horra, pirila aldera, maiatza aldera arte esaten dute ja hobenak emanda daudela, baina, guk anetxian beti urte guztien zehar izaten ditugu, eta zerbak errezateatzen dira, Euskal Herrian bitu hori. Ez da, biharko egunean hortu eukingo zuen, Patri, baina zer bada landare bat, benetan... Neguan o udan? Urte neguan, ez, bai? Nahi dozunean, neguan hobeto teoria, baina urte guztien, eta... Ez que udan okupautan hau. Udan aukiko itxu tomateak eta piperrak eta hortua txikisa da, beraz? Aukeratu inbiot, beraz, behitxu negurako... Preferentziak beti eta aukeran nik zerbak maite ditugu, baina aukeran tomatea eta piperrak gehiago. Bai, ez da. Hemen txe, tomatia gehitxu dugula, zigor, eta ontxe sua dagoela hor, bor-bor, gehitxuko ardo txurixa. Hau lurrundu ingo da, eta lurruntzen danean, aragizalda. Bitxartean honek iragazingo ditugu, hemen txe daukatela, ondo lurrundu, ondo kendu gura, eta horrekin ingo ditugu olako bolatxo batzuk. Gero iginetik eta arrautzati pasata fregitu ingo dituzu, ez? Eta zu hau, libre geratzen danez, hori ingo ditugu, barrengo horri batzuk. Zenbat, baina... Zenbat gauza, Patri, Alberto bakizu junin dala, espaldi. Ikusi duenen errezeta bezingo duela egin. Hiru pausu baino gehiago euskan errezetak, galdu iten da, orduan, aukeran... Zen balan. Hau, gehiagi da. Izan zuen sasoi bat, hau, gabonetarako ingo du, hau, gaboneta, apuntatu genizkion 8-10, gero bere semiak initzein da paterez. Ez hau benio zabez? Ez. Zakit txorienetarrek ingo dituzten gure errezetak edo ez? Ikusi bakigu ikusten eskuela, idatzi bebai, txorienabildua.eusera, baina errezetakin hau ziure, norbait egin ideiak hartzen dituzte, seguru, eta gero, errezeta goiteko behar baduzue, ekoizle interesgarri bat, badauzkazue, barazki biziduna, parkatu. Pentsatzen nire hortura bidali bizitxu. Ez. Iñaki Mapi Garziari buruz hitz egin behar dugu. Iñaki Ordizin, Tolosan, Bilabonan eta Leitzan juten da horre baratzera. Horre Fraisoron ikasi zuen, Fraisoroko nekazaritza eskolan. Berak bere lurretan, berez izatez berrobikoa da. Gaiz izan, bera Tolosan bizi da, baina berrobitik kartzitu bere barazkiak, han praktikak zituen. Eta, ekologikoan lan iten du, eta azkenean, gaur egun, gazteak eta badatozela horre, batzuk suerte gehiagokin bestatzuk gutxiagokin, baina ekimenea behintzat badaukate, eta, hemendik esatea, ez? Holako jendeari, denei, gure merkatuetara eta junin behar garela eta eskua bota behar zaiela, azkenean, hemendik aurrera, bakizue gure merkatuak eta kolorez eta gehiago betetzen hasiko dira, uda hemen dator eta barazkiak ere, gure hortuetan da ikusten da, eta gure herriko postuetan, ero merkatu txikietan ere, nabaritzen da, ez hor. Gatoz, neguan da udaberria bakizue neko tristura egoten dela, ez da horren beste gauza izaten, baina, pixkanaka berotzen, ero betetzen ari dira postu hauek, eta... Eta gu posek. Posik, hombre, zer zango du ba? Azkenean gure etxeko hotzara bai. Betetzen da, errez dago xu hauak,
Eta listo, saltza martxan. Zea zerbait falta jake, zerba horri mamiei gutxi. Hementxe, berakatza, pipermin ugari. Ja. Bakitzu, hori da etxeko Sigillua, alegia. Bai, eta behitxu batzutan, honek ez, barazki menestrei eta botaten jakona da, olako urdai azpikuen ospinolio lan erre bat. Ni gustatzen jat, barazkixena. Ni gustatzen jat honek paperretxiko batzu botatzea, eta horrekin be, holan gaur astelen veganoa daukauta. Bai, eta, a ber, eta beti hemen esaten duguna, espeziekin jolastu. Errezeta hau ez daukaz ikusi, pipermina, piperrautza, kuminoa, beste edozein kurria, edozein espezia botata, erabat aldatzen da. Eta pixkat hortan, erosi ditugun ontan, ez da izerrezetan ikusi zen duten behar zala, frogatu, nik azal hori eta olako gauza barazkiak eta asko labean egiten ditut, eta hor labera sartzeko garaien, beti aldatzen, no? Etxean dauzkadan, bastakien izer izango ditut, 20 espezie mota ezberdin, eta moldatzen juten naiz hartu, eta piperrautza esan dezagun ia denei botatzen dira, baina, hor daude, oreganoa, gero kuminoa, kurkuma, jengibrea hartu eta gain juten nahi nazten. Pila bat laguntzen da biela. Bai, hombre. Lehen esan dutzuet, honek horrixak, zerba horrixak eta espinakak ingo gaula egosi. Bai. Ondo ikusten zaitxu zigor hor laguntzen. Eta bitxu, honek, ez dau eze bebier, urotezan ez dau bier, arrautzik, ez dau bier, jogurtik, esnekirik, holaxe bilduta, borobiltxotan, segitxuan mantentzen di. Orduan, honek pasako itxugu irinetik, arrautzetik eta frijitxu. Berdina ingou, zerba horri mamisekin. Ego, bueltan etorriko gara, hau birrinduta aukiko. Hau kosinauta, honek frijitxu da, eta honek be, azkenean, bitxu, frijitxu izan dugu hemen txorienen, kroketak, frijitxu izan ditugu, gauza pila bat. Ez da gauza saia, irina, arrautza, olixua, sua, eta pare bat minutu. Zerako saltza politxa geratu den hemen gure barazkisekin. Eta, oinarri bezala joango da. Bai. Bero, eta hemen berotuko ditugu, lehen berobaten egon garen, baina batzuk edo leka batzuk. Orduan, holaxe, jak. Zako saltza ona, gero saltza hau, zin jabota, Bai, eta, menestran barazkietako asko kontutan izan, saltzan dozela. Hor, piperra, zenario, kipula, zer gehiago sartu duzu? Piper berdia, tomatia, zenarioa, porrua. Eta gero barazki salda batekin, joan da, berez barazki gehiago hor behintzat, badauz. Hori da, eta hau, etxean, sobratzen bada gaur, sobratu dala, bihar hartu, birrindu iten dozu dana batera, eta etzi, guria. Hori da, barazki pure bat. Ez negaina pixka bota eta krema. Horre, badi, alternatibanak, Bai, eta hotzten usten duzuen, ez negaina botatzen diezue, eta iten duzue menestra bitxizua. Hori da. Hemen, imaginazio pixkatekin, diteli, azkenean, edo zer. Eta hementxe, zerba horri mamiak. Eta, hementxe honek, naiz eta kroketak emon, hontxe barrutik, hontxe sobalduko bat, hau zan? Nik gazta izango zutela, pensan esan, oin gaztarekin bat indit. Espinaka bola bat. Osuna. Nik olakoak arrautzestatzen nituenean eta, erdia janiten nituen. Etxean, Jatetxean ez, nausia behira hoten zan da. Eta aina gabe geratzen mazien, gero inen mazien. Nahi izan ez gero, perrexi apurtxo batekin. Hau gero gainetik, gero oin. Oin bera, batana batera. Oin, eta gero gordeko itxugu apurtxo batzuk, la platera eta zerbitzatzeko argazkirako. Osondo. Eta hau da, gure barazki menestra. Nik deitu dutza gainera, izanean, barazki menestra bat. Zeba dauz pila bat, orduan. Hori da. Berrita pila dauzerako. Gure etxean, beti arrautzazten dugunean zerbait, irinetik eta arrautzatik, arrautza hau, gero, tortilla moduan, juten da, o mingaina, o lebatza, o hor berdina, arrautzestatu dugun, edo zeren gainean. Hemen, honen balio dizu, oza, kona honen zuen. Holan balixo ezta. Perez hau, itzalen gau. Eta, ia. Sardezka eta labana patrionekin? Bai. Saiatuko naz, apurtxo bat danetik jarten. Kalan, bakoitzak aukeratzeko, nahi dauena. Hementxe, gure barazki menestra bat. Oin, ideia moduan,
Patri, beste baterako inaldugu, barazki menestra 2. Bai, 2.0 eta 3 eta 4 eta horrela, pelikuletan moruen. Bai, bigarren zatia. Hori da. Dena batera hartzea ez da gini oso esan. Zaila da, baina. Merezi hau, zedanan. Kombinazioa batera holan, ardo txurixakin, pikante apurtxo baten ikutu dauka. Keba, dauka. Oso ondo. Oso goxua, eta honekin postre vegano batek, bueno, baina eguna boro bilduko luke. Eta lehen aurratu bezala, bueno, menestra honi, postre vegano batekin lagunduko digu, eta ingo duguna olako torrada vegano bat. Gaina ingo dugulan, frantzes opilto veganoa. Baina brioxa veganoa da? Gurina dauka. Haunek ez, hau da brioz vegano bat ekarri dut, margarinarekin egin da, arrautza ez dauka, erakutzen diot arrautza, eta garagar legamiaren eta proteinarekin lortu dute. Detaile txiki bat, Patri. Detaile txiki bat, ogiarekin egin behar nuen, baina, briotxa askoz politxa bada. Urduri jarri nahiz eta sopletiare jauzit. Lasai, ez haitxe jarri urduri esan errezetia. Arto almidoia eta kanela dautza kopor batean jarri, gero edari vegetala bota eta ondo naziko du. Limoia sala gehitu, ondo nazi, gero gozagarri moduan kasu honetan sagar kontzentratu erabiliko dugu, eta eroingo dituguna gure briotxauek hor busti ondo, eta ondo bustita duenean, sartai batean olio pixkatekin frigitu, eta ero zerbitzatuko ditugu agabe siroparekin eta fruta pixkatekin. Orduan esan dugu, hemen berez, izango da torrada horiek egiten dutena arrautza eramango luke, gero edaria esnea, ero esne gaina, ero koko edaria nahi duzuena, gero azukrea o gozagarri bat, eta guk arrautza ez dugunez erabiliko, ze veganoa da, baina, bueno, ikuste du barazki jalea dala bakarrik, bueno, iko duguna da, honekin harto almidoiakin, horrekin digu, gero hemen frigitzen dugunean olako geruzatze bat eitea. Horren nazi, eta edari vegetala, kasu honetan nik oloa ekarri. Ondo. Guk beti hemen, arrasaten esan binaren txorienen, itxeitxugu astelenetan errazta veganoak. Baina zehozare itxen batzazu referentzia vegano bezala, ez da bakarrik jatekuak ez daukala animali jatorrizko produkturik, ez? Veganoek, hau eramaten dabe, beste esparru batzutara be, bai. Dena, hau da, adibidez. asko. Hori da, zapata batzuk erostera soiaz. Eta larruzko zapatak erosi biharrian, erosiko dituzu, eredu vegano bat jarraitzen dituzten zapata batzuk. Hau da, asko unik, garaina grasitxa pilo bat itxea da, ze denda batzuk, ontsa ikutzen da lan etiketa batzuk, ez plastiko veganoa, larru veganoa, eta plastikoa da. Orduan, ez dago esan nahi besta, erropa edo zapata vegano bat jasangarri xaua danik, arropa normala baino. Ze hori, adibidez, horrek normalean plastikoak izaten die, eta, bueno, plastiko posoitxuak moduan deitzen die larru sintetiko horrei. Alde hortatik bintzatez, hombre, argi dago, animali ez dutela hil, hori iteko. Gero hilko dira mikroplastiko horiek janda ez dakitzen bat ordoka eta arrain itxasoan, baina, bueno, beste aldetik, Hoixe da. Alatabe, badauz holan ereduak, diela, igual askoz bezaiauak aurkitzeko, baina badauz batzuk, itxe itxustela holan, zapatak eta erropa jasangarrixak. Batez bez, zapatak, nik ez ditut ikusi inoiz, baina badauz batzuk kotoizkoak, algekin eta itxe itxustenak, badauz kortxuakin itxen dien zapatak, badauz beste batzuk itxen diela birziklatutako plastikotik. Eta beraz, baina beti jasangarrixena, esaten dana, da bigarren eskuko erropa jastia. Hori da. Ze hori sortuta dau. Proto. Eta listo. Baina erateko atzamarra sartu. Honi, atzamarrekin proto. Gero esate ostia, atzamarra baina hemen, kasu honetan, sagar kontzentratua. Gozagarri moduan, erabilia dugu agabe siropea, azukrea, ero nahi duzuena, baina egia honek beste ikutu bat ematen diola, Honekin gozatuko dugu, eta, jungo gara gure brioche mosten, eta honekin bustiko dugu. Kasez, behin jasun dau, zigor, honek torradan artean, eta guk ezagutze ditugun torradan artean, ez? Frantzes eredua eta Euskal Herriko
Betiko torrada, karnabaletakoak, inauteritakoak. Guk egiten, nire etxen beti izan dalako, ogia, gero hemen, honi esnea kanelakin, azukrakin, limoiarekin berotu, epeltzen danean bota, eta gero, arrautzati pasatu eta frijitu. Hau egiten dutena da, nahasketa horretan, dena bota. Hau da, arrautzak hemen jungo lirakete, azukrea, esnea ero danalakoa, eta ero hor busti, eta ero ja plantxa normalean gurinarekin egiten dute beraiek. Guk hemen, frijitu izan ditugu, arrautz estatuta, hau da, olioa desente, eta horrek izango zen, gure betiko, gure txeko bintzat horrek izango zen. Oso ondo. Orduan, hau jan da, siestara joan, o ze gomendatzen dozu? Beti. Hau jan, ni siesta zalean, bai, gaina, ni bafe. 15 minutukin nahikoa daukat, ni 15 minutukin gehatzen naiz, erki. Ez que nik 15 minutu ezin ditut doin. 15 minutu, gero lusatzen jat beti, eta alarmei jartzen dut, da gero alarmei beti, eta azkenean 2 ordu itxaitut lo, siestan, esnatzen naz, baina siesta alarmakin ez da, alarma goizetarako. Bai, orduan enaz esnatzen zu. Bai, zera, ni berez automatiko, eta, inoiz 40 minutuko ero bota izan dut, baina bestela nik alarmakin siesta. Bueno, pijamakin da guzti. Bai, zera. Eski. Eta hoian ero sofan. Oian, beti. Hori ez da, gaizki hasi gara, hori ez da siesta. Penn Stateko unibertsitatean, Amerikako estatu batuetan, dauzkie lau loti mota edo lau multzo ezberdinetan, zatitze dituzte jendiak, euren loan arabera. Batzu die loti onak, honek ez dauki inungo arazorik lo iteko. Bihar dauenean, deskantzatzen dago ere gorputza, goiz joaten dio gara, askar esatzen die, ondo. Hau izango zen, onena. Ni multzo horretan nau momentuz. Momentuz. Eza hostie. Ondo egiten dozu lo lasai behar da gauian joan, plun, etzan, ez da buruaren ron ez. Seko. Ni talde hortako honez. Ni segitxo nintzen azlo, gainera da holan. Gero, bigarren multzoa dau, insomnio duna. Zindoli. Esnatzen dienak askotan da hori. Arazoa daukiela lo itxeko. Hau da, edo kosta bitxan jakiela loa hartzia, edo asko esnatzen dienak gabetan. Patrenik, betikoa, etxeti. Hone, ja, 3-4 ordu da amaskite hemen, ondo bustita. Hauei, noizean behin, buelta eman da zurgatu inbar dute, Hartu eta buelta emango dio eta zurgatzeko pestaldetik. 2 aldiz gustatzen zein nire buelta eman dira. Eta egun batetik bestera egiten baituzue, egongo dira hone bezala. Hone daude, ondo bustita. Oliba olio txordan, gurinik ez dure beliko. Oliba oliokin, emango dio, gainan nahi dut ematea potentzia. Eta, zua bizi behar du, Oso, no? Insomnio, niko lokorik az. Lotiak? Nik hori bai, esnatzen manaiz bostetan, olakoen bat zerbaitegatik, ja, begiak holan dauzkat, eta berriro ezin ez lokartu. Ezin zara lokartu? Pues, badauz beste bi motatakoak, batzu die siesteruak, hau da, siesta gustatzen jakienak gero, loa berreskuretzeko, eta batzu dauz, asteburukoak, hau da, astian zehar, sartu itxen da belalo, oso goiz hitzartzen diela, txorienera lan egiteko adibidez, eta gero, asteburuan, hor orekatzen da biela euren loa. Astian zehar, goizeko 7etan hitzartu, eta goizeko, ez dakit, gabeko 12:30 joen, baina astian zehar, hori, 11 arte, 10 arte, hori, egoten dira da hori. Nik, ez da noiz izan den azkenengoz, 8:30 baino berandu jekin nahi zela. 8:30 baino berandu hau? Neiz gogoratzen. Ni 9:30 izango. Bai, 9:30, goizeko 6etan iritsi nintzen egunean. Baina bestela, ni oso... Eguna nik, gaina hori, gaina behar dut, nire bikoteak lehioa parez pare ukin alditu, kort dana irekita ondo, eta nik argia ikusten badut, akau. Nik argia ikusten badut, eta... Nik itxeolo saratakin, itxeolo argixakin, itxeolo sofa baten, itxeolo autobusian, askotan. Autobusian. Edo zen lekutan. Autobusian, loito. Nik autobusian, eta... Bilo, baina siesta egunez ondo botatzen dut. Hori da bitxia. Bai, beto. Siestarako ez daukat arazoik. Bai, honek usain goxua dauka, Eskerrik asko, Alberto de Urbillo da. Aurki, bilo, bere postura gero honek jarriko ituan, menestra aldamenean eukingo duela, esaten, Alberto, kasuri, bez? Hola, makizu, zeina bere postura, Bai. Tak. Bueno, hauek, esan dakoa, gorritu alde batetik, jatetxetan da, oso oikoa da, olako torradak eta egiten dituztena plantxanin beharrean, labean golpe bat, gero gukingo duena. Azukrea botatzen diote gainetik, eta soplete batekin, pala bero batekin, gorritu egiten dituzte, hau da, karamelatu egiten dituzte,
Sí, buelta emoteko saia egongo da, ze biguntxo dau. Bueno, pala zabala bat. Haundixago hartuko. Hortako ere pres gaude. Hori hobe. Ze hori, saia da gero bueltia emoteko, baina, bueno, merezi dauz, horra daukan testuria gero hauan olan hau desegin. Biguntxo. Hauan desegin, ze kolore politia lortu digun. Ze ona. Oin, plater bat aztatzen maia zu gero, Patri? Nola ez? Ingo diguna. Haundi bat olan, zapala. Luzea ekarri esu olako bat, honek? Eta hau gero aurkezteko, hemen aurkeztuko du, eta hemen karamelatu ingo du. Ingo duguna daia, alde hontatik pixkat, azkenean beroa nahi diogu bakarrik eman. Atarako dugu, hau, zeno, zikintzen bi, eta bertan karamelatuko dut. Honek, ondo etorriko litzaioke azpilan olako arrautzesne bat, betiko natillak eta osondo eratzen zaizkionea. Gainera, baina erresta vegano baten gauz, arrautz barik da gauz. Beti berdinean petzatzen, Bueno, azukre pixkat, botako dugu. Piskat beldur gabe. Eta hemen, oberena da, pala. Honek, bueno, gaur, bitu, nik olako pala bat eskatu behar. Honek, badode gaur egun gu jatetxetan lehen genokan burdinezkoa zutan jartzen zen, da gorri-gorri, adekin erretzen dituen hauek goxuak, honek katalan, krema katalanak eta. Eta gainera ingeike hori, lantxorineko tatuaje bat horrekin be, hemen? Lante batekin? San Marcos tarta, iten hori, iten dituen marrako lan gero karratuak eta olako etin ibili naiz. Gaur egun daude elektrikoak, entxufatzen dituzu eta elektrikoan, oiek. Eta espauko zu soplet, olakoak sartaian jarraituta, ingo zenutena da, azukrea bota, buelta eman eta sartaian bertan karamelatuko zen bestaldea orzuaren aldetik. Ostea, grilian holan laban? Igual demora gehiago bai, baina ez da karamelatu ez da berdina, zaite hainbeste. Hemen ondo gongo zan gero jogur pixka bat olan, esne gainarrotuta, ideiak ematearen gure lan... Bueno, kokoakin bebaien leike olako esne gainarrotu bat, lodixa. Oin, otako jo lan. Hau da, banana siropa, geneukala hor txorienen. Ze ona. Pixkat, eta lehen, egon gara hitz egiten goi mailako sukaldaritza. Hau, txetitut olan dara. Lehen egon gara hitz egiten, gaur egun nola ibiltzen diren sukaldariak. Oin bai, ontxe bai Michelin izarra. Eta hemen daukazue gure torrada veganoa. Hale ba. Segundo pasatzen duen lanian, gauza hundia da. Benetan. Ambiente beti politxa. Garantzitxu bat. Importanti bai. Fruta pixka hartu behar da, baita, nik. Barazki razioa ja. Zuretzako uste dut. Edana. Oso na. Oso guztu behar. Gainera, tesura kuruskari holan gainetik, barruti biguntxua, bauka holan limuian puntutxo bat, eta holan ahabiak. Kendu bedi. Segiatzea, venga. Bueno, aste hasi dugu txorienen, eta biharremen izango da, aste artea, txorienen, eta ez eta ostegunean, dabarikoan, hemen beti, aste osoan. Astenetik, ostiralera, eta ben. Agur.